arratsaldeon, kaixo, zer moduz? Bueno, ongi etorri berriro ere, egunean behineko zaleok, hementxe gaude arratsaldeko 7 dira, ni Edurne naiz eta jaso nire partetik agur bero bat zuen etxeetara, eta zuntzaren bestaldean beretxean adi dagoen Anderren partez ere bai, agur bero bat zuentzat. Zer moduz gaude? Bueno, gaur jaso dugu albistea, beste, pixkat luzatuko zaigula konfinamendua, denok bagenekien, baina ofiziala da. Bueno, espero dut ondo zaudetela, ni ongi nago, gaur superbibentzia konpra bat egin dut, eta eguzkia asko eskertu dut, naiz eta lehenengo 5 minutuak horrela pasa ditudan, baina gero hain eguraldi onarekin etxean egotearen gaiarekin pixkat depre eta orain pozik berriz, zuekin hemen elkartu naizelako, emozionalki oso gora beratsua izaten ari da konfinamendua, baina tira, hau da dagoena eta hasi dezagun beraz gure gaurko saioa. Berrikuntza askorekin gatoz, zeren eta gaur erabaki dugu, Ander lagundu idazu mesedez, 600 pertsona gonbidatzea zuzenean partidak jokatzeko. Atzo sailkatu zineten 200 gonbidatu zaituztegu eta beste 400 pertsona aloloko. Osea, gero ez da gehiago, hobe, konfinamendua bai, baina denok batera ere bai. Orduan, suposatzen dut badakizuela nola funtzionatzen duen honek, baina gogoratu, sartu botoia. Sartu zaitezte aplikazioan, agian YouTuberen bitartez hau ikusten ari zarete eta ez dakizue gonbidatuak izan zaretela, zeren 600 gonbidapen bidali ditugu gaur. Bada ez bada, sartu zaitezte aplikazioan, botoi bat agertuko zaizue gonbidatuak izan bazarete, non sartu jartzen duen, beraz, botoi hori sakatu, eta itxaroi guzue han. Guk abiatzen dugu partida, eta laster hasiko gara. Jakin ere bai bihar dela azkenengo eguna, bihar dela gure zuzenekoen azkenengo eguna, beraz disfrutatu ditzagun gaur eta bihar geratzen zaizkigun partidak. Eta beste albiste batekin natorkizue gaur ere bai, zeren eta 3. denboraldiko final handia jokatzea pendiente daukagu oraindik. Badakizue final hau jokatu nahi genuela zuzenean, jendea gonbidatuta, baina ez denez posible izango, pentsatu dugu online, orain egiten ari garen molde berdintsuan, egitea finala datorren apirilaren 8an, arratsaldeko 7etan ere, hori datorren asteazkena da. Beraz, egon zaitezte adi, zeren eta 3. denboraldiko lehenengo 100 pertsonak gonbidatuko ditugu, 100 onenak, beste 100 pertsona, beste 100 erabiltzaile zozketaz, sartuko zarete datorren asteazkenean jokoan, eta beste 100 izango direla igande hontan, ez zuzenekoan, ez biharko zuzenekoan, baizik eta partidan arruntean, lehenengo 100 sailkatuak. Beraz, 300 partaide izango ditugu, datorren asteazkenean, hala ere bihar gogoratuko dut hau guztia eta hobeto azalduko dizuet. Zen, pixka bat jakin dezazuen nola joango den datorren astea ere, izango duzuela egunean behin dosi txiki bat nahi ezkero. Gogoratu dezagun nola dijoan gaurko dinamika, bueltatu gaitezen gaurko dinamikara. Badakizue 2 partida daudela jokoan, eta lehenengo partidak, esan dezagun beroketak, 100 puntu balio dituela, eta bigarrenak, erabakigarrienak, 200 puntu balio dituela. Galdera berdinak izango dituzue denek, eta hori bai, ez egin kaso niri, jokatzea tokatu bazaizue, egin kaso aplikazioari, ni pixka bat berandu nijoa eta. Gauza guztiak azalduta ikus dezagun zenbat jende batu garen jokatzeko prest dagoeneko 300 pertsona. Ai ama, baten bati blokeatu zaio telefonoa eta joan eginda.
Emango dugu denbora pixkatxo bat gehiago, zeren eta nahi dut zuek konprobatzea ea gaur gonbidapena daukazuen. Egongo da baten bat oraindik sakatu ez duena, sartu botoia, sakatu sartu botoia. Bitartean, iritsi zaigun txio bat erakutsi nahi dizuet, ez dakit atzo, eren egun, edo, ez dakit zegunetan bizi naizen, baina noizbait, aipatu dizuet, egunean behin bilatzen baldin baduzue YouTubeen, ateratzen dela, egunean behin trukoak, egunean behin friki, egunean behin ez dakit zer. Eta hori islatzen duen pantailazo bat edo tweet bat bidali digu Manesek, eta, badirudi, jendeak gehien bilatzen duena da, dela egunean behin trukoak. Barkatu baina ez dago trukorik, hau horrela da, ahalik eta azkarren eta ondoen erantzutea da truko bakarra. Manesi bidaliko diogu agur bero bat, Danimarkan baitago konfinatua, haupa eta indar pila bat eta animo pila bat, Manes, eskerrik asko tweet horrengatik, txio horrengatik. Eta ikus dezagun, ea nahikoa jende bagauden, partida jokatzeko, bai, hori da. Bagaude batzuk. Oso ondo, partida abiatu aurretik, nik uste geratzen zaigun gauza bakarra dela, badakizue lehenengo geratzen denak eukiko duela saria, saski bat, egunean behineko produktu ez osatutakoa, eta zozketaz horrelako beste saski bat oparitzen dugula. Eta horretarako, gaur esango dudan zenbakia da 200 eta 37. Hortik betik geratzen den norbait, 200 eta 37 garren geratzen denak ere izango du saria gaur. Beraz, gehiago lusatu gabe, has dezagun gaurko lehenengo partida. Guazen! Atzera kontua aterako zitzaizuen dagoeneko zuen pantailetan, adi ibili kontzentrazio maksimoa, absolutua eskatzen dizuet, ez egin kaso niri, egin kaso aplikazioari. Azalduko zaigu gure gaurko lehenengo galdera. Google Maps zer da hori, Lizarra, Galdakao edo Errenteria klasiko batekin, galdera klasiko batekin hasi dugu gaurko erronka. Ze kirolari da hau? Leire Olaberria, Almudena Zid edo Naikari Garzia. Ze euskal kirolari da hau? Ze eskualde da? Mapa hau ere berria da, galdera mota hau berria da. Amikuze, Basaburua edo Ultzama. Erantzun ezazue. Hurrengo galdera, ze arrazatako txakurra da hau? Sapsali, Patxerdale Terrier edo Dachshund. Hauskatzea ez da importantena. Importantena da ongi erantzutea. Koronavirusa gelditzeko ahalegina izendatzeko ze metafora erabiltzen da? Gailurra egin, kurba apaldu edo sasi ordeka ekidin. Hurrengo galdera, ze koloreko kamiseta jantzi du gaur Edurne Azkaratek, zuria, gorria edo beltza? Nire Santxeskiaren gurpilen kolorea da. Erantzun ezazue eta ibili adi! Hurrengo galdera, zein herrialdek du biztanle gehiago? Belizek, Nauruk edo Sant Kitts eta Nevisek? Erantzun zein izango ote da? Hurrengo galdera, non dago Goni? Hor baduzu mapa eta 3 aukera, adi ibili eta erantzun zuzen. Hurrengo galdera, eta hori da, osatu ezazue hitza kitatze, kateieta edo ekitate. Hauek anagramak dira, beste klasiko bat egunean beinen. Eta azken galdera, Euskal Herriko ibai hauen artean, zein da Kantauriar isurialdekoa? Deba, Arakil edo Baia? Erantzun eta 2 minutuak amaitzear daude. Bale, orain arte erantzun ez baduzue, lehenengo txandan nulo egin duzue, baina suposatzen dut denek erantzun dituzuela 10 galderak, eta suposatzen dut ere bai gaur ez dut gogoratu, baina egunean behin analogikoan elkarrekin lehiatzen ari zaretela asko zuen etxeetan, beraz ikus dezagun zeintzuk izan diren lehenengo txandako erantzun zuzenak. Google Maps erantzun zuzena, Galdakao zen,
Eta, bueno, erdiak ere ez duzue asmatu. Beroketa da ez da ezer gertatzen pasa gaitezen bigarren galderara, eta bai gehiengoak asmatu duzue, Almudena Cid da argazkiko kirolari gimnasta arabarra. Zein eskualde da hau, Amikuze da gehienek asmatu duzue, osondo, Nafarroa berako eskualde bat da, eta Basaburua Zuberoan dago eta Ultzama Nafarroa Garaian, jakin dezagun. Ze arrazatako txakurra da Elisa Sánchezek bidalitako proposamen bat da, galdera bat da, eta da erantzun zuzena, gehienek ez duzue asmatu, ez dakit konsolatzen zaituzteten, baina nik ere nuke asmatuko. Pasa gaitezen hurrengo galderara, 5. galdera, koronavirusa gelditzeko ahalegina izendatzeko ze metafora erabiltzen da hainbat mediotan, berrian baita ere, kurba apaldu da erantzun zuzena, eta badirudi albisteetan eta bar oso eguneratuak zaudetela, zeren eta gehienek asmatu duzue. Oso ondo, bikain. 6. galderaren erantzun zuzena gorria zen, gorria da nire kamiseta, ikus dezazuen, pixkat, bale? Bueno, hau ez da publizidadea, bai da publizidadea, gauza batzuk onartu beharra daude, baina ere bai bada proposamen bat, bale? Txoministakeko kamiseta da, ere bai, nahi baduzu websaila ikusi, uste dut ere bai onargarria dela irudamatxokoei jakinaraztea kamiseta hau ja pijama bilakatu zaidala, sentitzen dut, baina kamisetaen bizi bidaia horrelakoa da, eta zuei ere bai onartzea pijaman ari naizela saioa aurkezten, ez dakit. Pasa gaitezen 7. galderara, eta Belize oso ondo gehienek asmatu hau zaila zen, eta Belize da erantzun zuzena. 8. galdera, non dago Goñi? Bale, mapan zegoen puntu urdina, eta, erdiak asmatu zue. Oso ondo, 9. galderaren erantzun zuzena ekitate zen, oso ondo, gehienek asmatu, badirudi merezi duela anagrametan denbora inbertitzea. 10. galderara pasa gaitezen, Euskal Herriko ibai hauen artean zein da Kantauriar isurialdekoa, eta hemen bai ia pleno, Deba ibaia da Kantauriar isurialdeko ibaia. Bukatu zaigu, azkar, lehenengo txanda, hartu dezagan arnasa, zuek baina orduriago jartzen naiz egia esan. Eta ikus dezagun rankina oraingoz nola dagoen. Jotermin edo jotermin deituriko erabiltzaile bat doa buruan oraingoz, bigarrenaren izenaren nahiko xelebrea da, ai ama, zenbat jende. 10-etik 10 erantzun ditu ongi, 32 segundutan. Mesedez, truko bat baldin badaukazue, jarri YouTubeen nik bilatuko dut eta Euskal Herri osoa ari gara pentsatzenean nola egiten duzuen, nola demontre erantzuten dituzuen 10-etik 10 ongi hain denbora gutxian. Badakizue edo zer gauza gertatu daitekela bigarren txanda honetan, zeren eta partidak bikoitza balio du, eta 325 pertsona oraindik ere konektatuta, badakizue bigarren txanda bat badagoela, oso ongi. Gehiago luzatu gabe abiatu dezagun bigarren partida guazen! Ea berriro ere, ez egin kaso niri, egin kaso pantailan, zuen mugikorretako pantailan aplikazioaren barruan agertzen zaizkizuen galderei ni beranduago noa, ni ari naiz jolasten egunean behin analogikoekin. Ados, atzera kontua amaitzear dago eta bigarren txandako lehenengo galdera. Nongo bandera da estaturik gabeko herrialde baten bandera da, estatu gabeko herrialde bat, Korsika, Kurdistan edo Sardinia erantzun ezazue. Erromatarren arabera, Gipuzkoan bere aroan bizi izan zen tribua, karistiarrak, autrigoiak edo barduliarrak. Zeintzuk bizi ziren Gipuzkoan, nor da pertsona hau adi argazkiari
Gareth Bale, David Beckham edo Christian Bale. Erantzun ezazue, eta Joker bilauaren rola egin duen aktorea adi argazkiari hemen, Heath Ledger, Jude Law edo Joaquin Phoenix, nor da aktore hori argazkiko aktorea. Beste argazki bat zein da kirolari hau, Mariasun Quiñones, Maialen Txorraut edo Maider Unda, erantzun ezazue kirolariaren izena. Hurrengo galdera, SE, taula periodikoko SE, zein da Sea, Borgioa, Selenioa edo Septimioa. Bale, erantzun ezazue Matxitxakoko guda, hori da artelan bat, eskultura bat, bere egilearen bila gabiltza Jorge Oteiza, Eduardo Txillida edo Nestor Basterretxeak nork egin zuen. Eta beste klasiko bat egunean beinen zenbatu itzazue jotak, zenbat daude, 6, 4 edo 2. Hurrengo galdera, nongo portua da hau argazki zoragarria, Zumaiako portua, Lekeitioko portua edo Donibane Loitzuneko portua. Eta azken galdera, Asierrengana zenbat silaba ditu hitz horrek, 7, 6 edo 5. Eta denbora amaitu zaigu, 2 minutuak bukatu dira, bigarren partidan erantzun zuzen gutxiago izan ditugula dirudi, eta ekin diezaiogun erantzun zuzen horiek berri ikustera. Ea ba, nongo bandera da hau? Nahiko galdera garestia izan da, Sardiniako bandera da hori, egia da Korsikako banderak baduela ikur berdina, dela, nola deitzen zaio horri, mairuaren ikurra edo, hori ikusten dituzue 4 buru, eta Korsikakoak ere badauka bat, baina bakarra, 4 baldin baditu Sardiniako bandera da. Pasa gaitezen hurrengo galderara, ea ba, erramatarren arabera Gipuzkoan, beraien aroan, ze tribu bizi zen, gehienek asmatu zu erdiak baino gehiagok, barduliarrak da erantzun zuzena, karistiarrak Bizkaia eta Arabaldean bizi ziren tribu bat zen, eta autrigoiak orain Burgos aldean, Pankorbo aldean, Araban ere bai, bizi zen beste tribu bat izan zen. Oso ondo, erantzun zuzen horregatik, nor da? Eta iaia pleno, iaia gehienek asmatu duzue, David Beckham da, Gareth Bale ere futbolaria da, baina kontuz Christian Bale aktorea baita. Hurrengo galdera aktoretaz ari garela, Joker bilauaren rola egin duen aktorea, eta gehienek Joaquin Phoenix bozkatu duzu zenen eta duela gutxi Joker deituriko pelikula batean Jokerren rola jokatzen zuen, baina argazkia ondo begiratu behar da, Heath Ledger aktorea da, Dark Knight edo, Zaldun iluna pelikulan, Batmaneko pelikulan Jokerren rola jokatu zuen, eta produkzioa abian zelarik hil zen aktore hau. Beraz, omenaldia berarentzat ere bai. Pasa gaitezen 5. galderara, nor da? Gehienek asmatu oso ondo, Mariasun Quiñones da errealeko atezaina, oso ondo. Taula periodikoa Selenioa da, oso ondo, gehienek asmatu duzue, ia pleno, nork esan du Septemioa? Sea Borgioa existitzen da, baina Septemioa ez, hori asmakizun bat izan da. Ai ama, bueno. Pasatu gaitezen Matxitxakoko guda, Bermeon dagoen eskultura bat da hori, eta Nestor Basterretxeak egina da, gainera bera Bermeotarra zen, eta, berak egindako artelan bat da. Hurrengo erantzun zuzena zenbat jota dauden eta gehienek asmatu, oso ondo ekipo bikain zenbatu, bai. Klasikoak zean nola da, egunean behineko klasikoetan asmatu, bai, oso ondo. Nabaritzen da, nahiko frikiak garela eta badaramagula denbora bat joko honetan. 6 erantzun zuzena eta nongo portua da. Donibane Loitzunekoa da, ez duzue gehienek asmatu eta ikusten duzuen bezala pantailan
Aritz aurreko etxeak bidalitako proposamen bat da, eta berak ere bidali digu argazkia, beraz, agur bero bat eta eskerrik asko Aritz. Eta azkenengo galdera nahiko erantzun polemikoa nire ustez zenbat silaba ditu Asierrengana hitzak. Bueno, ikusten duzu ere bai hor badaukagula duela zainbeste egin ditu 3 urte edo hil zela Asier Etxeberria eta bueno, argazki hori omenaldi bezala ere jartzea erabaki dugu eta berak esango luken bezala 6 silaba ditu Asierrengana hitzak, ez da Asierrengana, baizik eta Asierrengana. 6 silaba ditu, horrela da, eta nik uste dut eztabaida bat sortu nahi baldin badugu. Honen inguruan, hobe dela filologoi galdetu horrela omen baita hitz hau silabatan banatzeko era. Bueno ikus dezagun gure gaurko rankina, zer moduz dijoan. Itxarongo dut pixka bat, zer batzutan eguneratu egiten da, eta rankinak eta errepente egiten du. Baina, hala ere, bai aldatu dira beko guztiak, eta hala ere, jo termin edo jo termin erabiltzaileak irabazi du gaurko partida ikus dezagun, ea plenoa egin duen bigarren partidan ere bai, Ander erakutsi dazu, ia, bueno, 10-etik 9, ez da marka makala, eta, 10-etik 10, 10-etik 9, eta jo termin edo jo termin erabiltzaileak irabazi du, zorionak behon deizula gaurko zuzeneko partida. Bueno, 227 erabiltzailela iristen garen bitartean, agian ikusi ditzazkegu, ez dakit, izen xelebre batzuk, argazki xelebre batzuk, niri hau asko gustatzen zait, rankina begiratzen dut, eta normalean nahiko behian nago. Orduan, ematen dit denbora ikusteko erabiltzaileen izenak eta argazkiak, eta egia esan, nire gauza favoritoetako bat da, egunean behinekoa, jendearen originaltasuna ikustea. Bagoaz, 200-etik gora, ongi dago ere bai sariak ematera erditik tartean geratu daiteken edonori, niri ilusioa egingo. Bueno, kode sintax, hemen eskakizun bat, mesedez, bidali dazuen niri ere kit bat. Ni super jokalari sutxu eta amorratua naiz, eta super pikoia eta lehiakorra, mesedez, bidali dazuen saski bat. Iritsi gara 37. erabiltzailearen gana, 227. erabiltzaileak horrelako aurpegia dauka, baina postu zaitez Maitane, zeren eta zuri ere iritsiko zaizu noizbait agian 40 aldia amaitzen denean, egunean behineko produktu ez osatutako saski bat, superbibentzia kit bat. 6 erantzun zuzen lehenengo partidan eta 5 erdia erantzun zuzen bigarrenean. Eta horrek oso ondo 237. Bilakatu zaitu eta saria zuretzat ere. Zorionak Maitane. Bueno, uste dut ez zaigula ezer geratzen. Bakarrik gogorarazi nahi dizuet bihar dela zuzeneko azken partida, hala ere zuzeneko berezi bat prestatzen ari garela 3. denboraldiko finalistekin datorren asteazkenerako, bihar ere gogoratuko dut hau guztia, azalduko dut hau guztia, eta bueno, bertan hementxe itxingo zaituztet gure YouTubeko kanalean, bihar igandean arratsaldeko 7:00. Nire aldetik ezer gehiagorik ez, musu eroak, eta aio!